Jakingo duzuen bezala, azken asteetan asko hitz eginda txosnen gaiari buruz. Batez be, beronen kokapenari buruz eta horrelakoetan gertatzen hori den bezala esamesa asko sortu direz. Hori dela eta, udal honi gaur maikide dugun txosnen batzordearekin batera egokia iruditu jaku publikoki aditzera emotea zein da benetako egoera. Orain arte, egiten ari izan txosnen toki txandaketaren ondori sortutako arazoak direra medio eta txosna batzordeak udal honi egindako eskara eta berau egiteko emon da bezen arrazoia direla eta elkarrizketa prozesu bat hasi da udala eta txosna batzordearen artean. Gaur egun, hainbat puntutan ados gagoz. Hala nola, toki txandaketarekin jarraitzeari dagokiona sumarkalea ordezkatutuko dauen kokapen berri bat ezarriz. Eta baita be, soinuaren erregulazio egoki bat bermatuko dauen neurgailu jartxeagaz. Azken neurri hau jadanik martxan jarriko da aurten. Gainera, garrantzitsuara deritzot adostasun hauek udala eratzen dabien alderdi politiko guztien oneritzia deukiela esatea. Pertsona eta eragile ezberdinak osatzen dugu Durangoko txosna batzordea. Kolore guztietakoak eta anitzak izaeran eta horrek aberazten gaitu. Gure asmoa, prentsaurreko honetarako, udalarena bezala, elkarlanerako hartu dugun konpromisoaz aparte, Durangarrak berriro ere, San Faustoetarako jai txipa piztea da. Laster hasiko zaizkigu jaiak. Patxik eta patxikotxu abarkak lotzen hasi dira jada. Beraz, animo guztiei, antolaturiko ekintzetan parte atzera gonbidatzen zaituztelako. Gora patxike eta gora patxikotxu.